Eta hurrengo hitzaldia Juanjo Allur Dorronsororen eskutik dator, bera ekonomia eta enpresa zientzien arloko ikasketak eginakoa da, SIADeko ikerketa elkarteko partaidea da, eta azken 25 urteetan SIADeko egindako ikerketa askotan hartu izan du parte, bai teknikari edo bai koordinatzaile gisa. Eremu sozioekonomikoan eragiteko udal mailako plan prototipiko bati buruzko hitzaldia prestatu du Juanjo Allurrek, 4 ataletan banatutako hitzaldia da, Eusko Jaurlaritzaren planetik hasi eta udal mailako plan bat diseinatzera arte, eraiki beharreko diskurtsotik eta udal euskara zerbitzuen birmoldaketarako abagunetik pasatuz. Zurea da hitza, Kaixo, egunon denoi. Lehen zatian lan munduan, eremu sozioekonomikoan euskara sustatzeko diskursoen gaineko gogoetatxoko bat egingo dut, eta gero pasako naiz udalek lan mundua, eremu sozioekonomikoa euskalduntzeko plan bat diseinatzerakoan zein lehentasun irizpide, zein jarraibide erabili ditzazketen proposamen bat egitera. Nire aurkezpenaren izenburua eremu sozioekonomikoan eragiteko udal mailako plan prototipiko bat, baina erosoago sentitzen naiz udalek eremu sozioekonomikoan eragiteko plan bat diseinatzerakoan erabili ditzaketen irizpideak eta kontuan hartu beharreko alderdiak zein izan daitezkeen proposamen bat egingo dudala esan da. Nire aurkezpena 4 zatitan egituratu dut. Lehenengoan Jaurlaritzaren planari begirada bat egingo diot, azterketa bat, udalen tokian jartzeko ahalegina eginda. Jaurlaritzaren plan horrek udalek ere eta tokian tokiko eragile sozialek ere apustu instituzional bat egitea eskatzen duela hori azpimarratuz. Bigarren zatian, diskursoak findu beharra, diskursoak egokitu beharra, diskursoen gainean gogoeta bat egin beharra, horretaz arituko naiz. Diskurso berak eragile sozioekonomiko guztiekiko ez dutelako balio, diskurso guztiak baliagarriak ere ez direlako. Eta hirugarren zatian pasako naiz lan mundua, eremu sozioekonomikoa euskalduntzeko erronka hau izan daitekeela udal euskara zerbitzuak eraberritzeko haien rekonbertsiorako aukera edo abagune berri bat. Eta laugarren zatian ere aurkezpena bukatuko dut lan munduko plan bat udalen begiradatik diseinatzeko zein irizpide daitezkeen kontuan jarraibide batzuk proposatuz. Jaurlaritzaren planak udalek ere apustu instituzional bat egitea eskatzen du eta esplikatuko du zergatik. Hasteko Jaurlaritzaren plan horrek eragile asko dauzka, eragile askoren beharra aurreikusten du, hasi eragile instituzionaletatik. Eusko Jaurlaritza bera izango da plan horren lidergotza papera hartuko duena, eta Jaurlaritzaz gain aldundiak, udalak eta UEMA. Eragile instituzionaletan, Eusko Jaurlaritzaren kasuan bereiztu egiten dira alde batetik hizkuntz politikarako sailburu ordetza HPS eta beste sailak, ESPRI eta beste sailak, aldiz, beste herri erakundeen kasuan bereizketa hori ez da jasotzen, aldundi eta udalen kasuan, eta uste dut importantea dela. Plan honek euskara adarreko eragileak behar ditu, baina baita herri administrazioetan lan egiten duten ekonomiaren adarreko eragileak ere. Eta hori esaten dudanean, udaletako tokiko enpleguak garatzeko teknikari ez ari naiz, merkataritzako teknikariak, turismokoak, eskualde mailako teknikariak, garapen agentzietakoak eta abar. Importante da nire ustez, ekonomia adarreko teknikari eta herri erakundetako langileek ere plan hau bere egitea
eta haien gana ere iritsi behar dugu plan honekin, bai behin plan hau eraginkorra izatea lortu nahi baldin badugu. Eta eragile instituzional hori ez aparte gero, planak eragileen beste 3 multzo bereizten ditu, Jaurlaritzaren plan horrek, eragin beharreko eremukoak, horiek dira enpresak, sindikatuak eta langileak, gero bitarteko eragileak izango liratekenak, bigarren multzo batean, aholkularitzak eta euskalgintzako gainerako eragileak, eta azken erabiltzaileak, bezeroak, herritarrak, kontsumitzaileak, izan kontsumitzaile elkarteen bitartez, izan talde eta elkarte sozialen bitartez. Jaurlaritzaren plan horrek 7 lan ildo nagusi edo jasotzen ditu, komunikazioa, diru laguntzak, legeria, ikerketa, ziurtagiriak eta bar. Herri erakunde guztietan izango dute lan ildo hauek nolabaiteko eragina, baina importantea da herri erakunde bakoitzari zer tokatzen zaion definitzea. Lanildo horiek ez dute izan garrantzia bera herri erakunde desberdinentzat, Jaurlaritzarentzat, Aldundientzat, udalentzat. Horrela, udalen begiradatik egin dugun ariketa izan da, 7 lanildo horiek 3 multzotan sailkatzea, lehen mailakoak, bigarren mailakoak eta 3. mailakoak, eta udalen begiradatik beraien egitekoak, batez ere lehen mailakoak izango lirateke, ondoren bigarren mailakoak eta 3. mailakoak. Zer bereziki udalen kasuan? Komunikazioa eta sentsibilizazioa. Komunikazioa eta sentsibilizazioa bezero eta herritarren aktibaziorako, baina hori bezain importantea eragile sozioekonomikoekin aurrez aurre lan egiteko, zuzenean lanean aritzeko, haien artean empatiazko jarrerak lortzeko, beraz komunikazioa eta sentsibilizazioa. Diru laguntzak lan mundua euskalduntzeko, udalek eta herri erakunde diru laguntzak ematen dituzte, diru laguntzen inguruan eta diru laguntza politiken inguruan berrikuspen edo errebisio bat egin beharra jasotzen du planak, eta hori egin ondoren orain arte bezala udalek jarraitu beharko dute eragile sozioekonomikoak diruz laguntzen, eta gero koordinazio sareak eta foroak izan udalerri naiz eskualde mailakoak. Bigarren maila batekoak legediaren garapena ez dagokie udalei, bai ordea legedi horren zabalpena eta jarraipena egitea, ikerketak, tokian tokiko diagnostikoak egiteko, tokian tokiko ekarpenak egiteko, eta ziurtagiri eta aitortzak ere bai HPS-ek eta bai Euskarari elkarteak garatuko dute aitortza sistema berri bat, enpresa ertain eta txikiagoetara egokituagoa izan daitekena, baina horrez gain uste dut importantea dela zenbait sektoreetarako tokian tokiko aitortza sistemak ere garatzea eta martxan jartzea. Eta 3. mailako lanildoa, udalen begiradatik jarrita, hizkuntza baliabideak eta hizkuntza kudeateko tresnak garatzea planak hori jasotzen du, hori udalerriz gaindiko erakundei dagokie, hizkuntza kudeaketarako tresnen garapena, udalei zer tokatzen zaie, haien erabilera sustatzea, baliabide horiek, hizkuntze tresna horiek, eragile sozioekonomikoen esku ipintzea, informatuz eta zabalpena emateko neurriak hartuz. Ondoren, Jaurlaritzaren planak 5 eragin eremu nagusi jasotzen ditu, eta eragin eremu horietako bakoitzean udalei zer tokatuko litzaieken proposamen bat egingo dute jarraian. Lehendabiziko eragin eremua hizkuntza paisaia eta ingurune digitala. Hizkuntza paisaia eta ingurune digitala euskalduntzeko ematen diren diru laguntzen berrikuspen bat edo errebisio bat egin ondoren, udale jarraitu beharko dute orain arte bezala paisaia hori euskaldunagoa izateko diru laguntzak ematen. Eta ez da eginkizun erreza, gure herrigunetako paisaian eragitea, baina ahalegin hori egiten jarraitu behar da.
merkataritza ekate handien presentzia dago alde batetik, asiar jatorriko establezimenduen presentzia baita ere, ostalaritza sektorearen prekarizazioa, beraz, ez da lan erraza, baina egiten jarraitu beharrekoa. Bigarren lan eremua, zerbitzu eta arreta hizkuntza, HPS-ek eta bai Euskarari Elkarteak garatuko dute aitortza sistema berri bat, egokituagoa izango dena tamaina txikiko saltoki eta enpresetzat. Udaletatik zer, euskara planik izan gabe, zerbitzu euskaraz emateko gai diren eta baldintzak betetzen diren saltokiekin eta enpresekin lanean jarraitzea. Hori udaletatik bereziki egin beharreko lana zerbitzu eta arreta hizkuntzari dagokionean. Eta bezeroen eskubidez zer, tokian tokiko eragile txikiei bezeroen eskubidea bermatu daitezen lagundu, laguntza eskaini. Finantza erakunde handien jarraipen lana egitea edo frankizia handien lana egitea eta bezeroen hizkuntza eskubideak bermatu daitezen haiek estutzea hori Jaurlaritzaren esku utziko nuke. Hirugarren komunikazio gaitasuna, hirugarren lanildoa barkatu komunikazio gaitasuna, hemen langileen hizkuntza trebakuntzarekin euskara ikastaro espezifikoekin jarraitu beharra dago. Horretarako plana jasotzen du Jaurlaritzak aberen bitartez euskara ikastaro espezifiko horien diseinu berri bat egingo duela, malguagoak izan daitezen ikastaro horiek, irisgarriagoak, aksesibleagoak langileentzat, eta hori importantea da, eta udalek eta euskaltegiek orain arte bezala jarraitu beharko dute euskara ikastaro espezifiko horietarako kaktazio lana egiten eta material didaktikoen zabalpen lana egiten ere bai. Laugarren eragin eremua gizartearen aktibazioa. Gizartearen aktibazioa eragile instituzional guztien eta eragile sozialen zeregina ere bada, norabide berean lan ona egin beharra eskatzen du guzti honek, eta eremu sozioekonomikoa euskalduntzeko gizarte aktibazioa oso beharrezkoa da, oso importantea da, euskararen eskaera soziala sustatzea, bezeroek euskararekiko jarrera aktiboa hartzea, lehen hitza euskaraz egitea, beraz dudarik ez da, lanketa hau udalerriz gaineko erakundei eta tokian tokiko eragile sozialei eta udalei ere badagokiela. Diskursoak errebisatu beharra, diskursoen gaineko azterketa eta gogoeta hori udalerriz gaindiko erakundetatik behin egin ondoren gogoeta horrek ematen dituen emaitzak udal mailara aplikatu zabaldu beharko dira. Eta gero gizartearen aktibazioarekin beste zenbait ekimen eta proiektu ere jasotzen ditu planak, eta horiek dira adibidez gune edo foro sektorialak. Foro sektorial horietan, udalerri handietan eta hiriburuen kasuan, non zerbitzuen sektoriak garrantzia handia duen, zerbitzuen alorreko foro sektorialetan hiriburuetako udalek parte hartu beharko dute, aldiz industria sektoreak pisua duen eskualdeen kasuan, eskualde horietako udalek parte hartu beharko dute industria arloko bilgune edo foro horietan. Eta bosgarren eragin eremua, lan hizkuntza, planak zer dio, jarraitu enpresetako euskara planekin, aldela indarra handiagoarekin, baliabide gehiago jarriz horretarako, lanitze dirulaguntza programaren bitartez. Euskara plan horiek enpresa handietan bakarrik ez, enpresa ertain eta txikietara ere zabaldu, eta udaletatik zer euskara planetarako dirulaguntza politika horiek bateratu eta horien sustapena egiten jarraitu tokian tokiko eragilei begira. Gero udalerriz gaindiko erakundei dagozkien beste zeregin eta ekimen batzuk ere jasotzen ditu planak, bosgarren lan eremu honetan, lan hizkuntzan,
zertifikazio sistema eta ebaluazio sistema estandarizatuetan hizkuntza txertatzea, edota kudeaketa aurreratuko metodologietan hizkuntzen kudeaketa txertatzea, eta abar. Bueno, orduan, Jaurlaritzak esan du finantza erakunde eta handiak diren eragile sozioekonomikoekin Jaurlaritzak berak hitzarmenak sinatuko ditula, haiekin arituko dela zuzenean lanean, jarraipen lana egingo dula, baina horrek esan nahi du tokian tokiko arazoei tokiko herri erakundeak eta eragile sozialek erantzun beharko dietela. Herrigune bakoitzak, herri bakoitzak bere egoerak, bere aukerak, bere arazoak izango ditu, eta arazo horiei irtenbideak, soluzioak tokiko erakundek eta udalek eman beharko dizkiete. Horregatik eskatzen du Jaurlaritzaren plan honek udalek ere arlo honetan apustu instituzional bat egitea. Handiak eta txikiak, multinazionalak eta tokikoak direnak ere, eragile sozioekonomiko guztiak dira importanteak, eta orduan hor galdera bat egiten dut, ezta? Nork helduko dio arnasguneak diren herri txikietan, herriko ostatuei zabalik eta euskaldun eusteko erronkari. Udalek, garapen agentziek, UEMak, ziur aski denek batera egin beharko dute, baina norbaitek egin beharko du. Eta holako arazoei tokian tokiko eta eskualde mailako eragileek elkarrekin lan egin behar dute. Udalen apustu instituzionala eskatzen duela, Jaurlaritzaren plan honetan udalen ekarpena importantea izan daitekela esan dute lehen, eta erdiko bidearen apustua egingo nuke, eta esplikatuko dut hau. Udal euskara zerbitzu batzuetatik bestera alde handiak daude, udalerrien egoera soziolinguistikoan dagoen bezala, sare ekonomikoa eta egitura sozioekonomikoa ere asko aldatzen da toki batzuetatik bestetara, herri handi eta hirigunetan merkataritza sektoreak du, zerbitzuen sektoreak du pisua, eta herri txikietan egon daitezke industria sektoreako lantegi handiak eta asko edo eta gutxi. Orduan, egoerak eta errealitateak asko aldatzen dira toki batzuetatik bestera. Orduan, erdiko bidearen aldeko apustua egin beharko luketela udalek diodanean zertaz ari naiz. Alde batetik, sektore ezberdinetan eragiterakoan, hizkuntza normalkuntzarako prozesuak sustatzerakoan, metodologiak egokitu beharra. Ondo dago, enpresa handietan euskara planak martxan jartzea, bide horrekin jarraitu behar da, baina ez dugu ahaztu behar, gure herrietan mikroenpresa asko dauzkagula, enpresa txikiak, kudeaketa planik ez daukatenak. Orduan, kudeaketa planik ez daukan enpresan ezin da hizkuntza kudeaketarik txertatu bere kudeaketa planean. Orduan, horrek esan nahi du mikroenpresa eta tamainaz txikiagoak diren enpresa horietarako metodologiak egokitu beharra dauzkagula eta hor beste bidezidor batzuk bilatu behar direla. Erdiko bidea, esan nahi dut, mutur batean egongo litzatekelako enpresa gutxi batzutan euskara planak martxan jartzea eta beste muturra izango litzateke hizkuntz paisaia edo errotulazioa euskaratzeko udalak dituen diru laguntzei buruzko informazioa web gune edo web atariaren bitartez ematea. Bueno, bi mutur horien artean erdibideak badaudela uste dut. Eta erdiko apustua bigarrenik baita eremu sozioekonomikoan eragiterakoan udal euskara zerbitzuek egiten duten kudeaketaren gainean ere. Jaurlaritzaren plan hau etorri aurretik, lehendik ere udalek eremu sozioekonomiko euskalduntzeko baliabideak ipini dituzte. Baliabideak dirua gehiago eremu sozioekonomikoari begira udal euskara zerbitzuetako langileen lana eta denbora baino.
dirua, aurrekontu ekonomikoak, diru laguntzak emateko, aholkularitza enpresen zerbitzuak ordaintzeko, edota euskara elkarteekin udalek dituzten hitzarmenak ordaintzeko. Ez horrenbeste, udal euskara zerbitzuetako langile eta teknikarien lana. Uste dut, eremu sozioekonomikoan euskara sustatzeko erronka honek, udal euskara zerbitzuen antolaketa aldetik errebisio bat egitea eskatzen duela, eta mahai gainean jarri behar dela erakunde pribatuetan, erakunde publiko bateko langilea izan daiteke hizkuntza prozesuetako teknikari balioan iztuna, horrek dituen alde onak eta dituen kontraesanak denak aztertu eta erabakiak hartzeko garaia da. Pasako naiz aurkezpenaren bigarren zatira, diskursoak findu beharra, egokitu beharra, gogoeta bat egin beharra guzti horren inguruan. Euskarak badu, Euskal Autonomia Erkidego mailan behintzat, euskarak badu onarpen sozialan bat, badu aldekotasun bat, baina esango nuke euskara ez dagoela gizartearen zentralitatean. Gizarteak beste lehentasun batzuk ditu, eta hori ezin dugu ahaztu eremu sozioekonomikoan lan egiterakoan. Euskarak duen onarpen sozial horrek laguntzen du eta balio du euskara sustatzea helburu duten instituzio publikoentzat, diskurso horrek balio du adostasun politikoak lortzeko, baita eremu sozioekonomikoan euskara sustatzeko diru gehiago behar dela defenditzeko ere, baina ez da nahikoa. Ez da nahikoa, eragile sozioekonomiko askoren kasuan behintzatez, enpresaren irudia eta enpresaren lehiakortasuna beti izango dira edozein enpresetan faktore klabeak, eta euskarak tokia irabazi behar du enpresentzat klabeak diren alderdi horietan, irudian eta lehiakortasunean. Eta toki hori lortzeko enpresaren irudian eta lehiakortasunean, molde berdinak ez du toki guztietarako balio, enpresaz enpresa egoerak azertu egin behar dira, eta toki bakoitzean eskatzen dituen soluzioak ematera iritsi. Euskarak lehentasuna izatera iritsi behar du, eta horretarako badaude metodologietan asko aurreratu da, baina oraindik zer hobetu asko dagoela ere iruditzen zait. Euskarak lehentasun izatera iritsi behar du eragile sozioekonomikoen artean, langileen pentsakeratik eta pentsaera enpresarial, industrial eta komertzialetik. Inoizko profesionalik onenak eta euskaldunenak dauzkagu. Pertsonak baldin badira enpresen kapital garrantzitsuena, eta hala dira, kapital hori gero eta euskaldunagoa da, eta hori gure alde daukagun faktore oso importante bada. Belaunaldi berri bat ari da sartzen administrazio publikoan ere, bai, euskararekin datorrena, eta baita eremu pribatuan ere. Orduan, horrek esan nahi du, gero eta langile euskaldun gehiago daukagula bere lana euskeraz ondo egiteko, ondo prestatuak, euskeraz lan eginda, bere lan hizkuntza izan da, errendimendu hobea emango duten langileak, aprobetxatu ditzagun beraz aukera horiek, hori hala izan da, langilearentzat motibagarria izango delako eta enpresarentzat onuragarria. Sor ditzagun baldintzak, ekosistema egokiak, enpresetan euskeraz lan egitea ondo ikusia egon dadin. Hori behar du euskerak eta hori behar du enpresek ere beraien langileen motivaziorako. Asko aurreratu da azken 20 urteetan, lan munduan euskara sustatzeko prozesuetan, metodologietan, hizkuntzaren korpusean,
euskerazko edabidetan, euskeratik sortutako tresnetan, teknologietan, eta euskarak badu industria bat, badago euskerazko industria bat, eta euskararen industria horrek ondo funtzionatu duelako atera da aurrera, eta baina bada garaia euskararen industriatik euskal industriara ateratzekoa. Euskararen industria horrek lehiakorra izan behar du merkatu librean, merkatu pribatuan ere. Euskararen industria horrek administrazio publikoarentzat lan egiteaz gain, eta administrazio publikoak eremu sozioekonomikoan euskara sustatzeko diru gehiago jarri behar duela presio egiteaz gain, merkatu errealean lehiatu behar du, eta hori importantea da, beste joko zelai batzuetan entrenatzeko, jokatzeko entrenatu behar dugu, eta hori egiten hasten garenean, eremu sozioekonomikoko eragilei begira erabiltzen ditugun diskursoak ere fintzea ekarriko du guzti horrek. Lagun arteko partidak jolastearekin ez dugu konformatu behar. Eragile sozioekonomikoekin ari garenean, hizkuntza eskubidez edo hizkuntza aukerez aritu behar dugu. Administrazioko moldeak eremu pribatu eta sozioekonomikorako ez du balio, ez behintzat bere horretan, ez? Orduan, kasu aztertu beharko da, baina uste dut batzuetan eraginkorragoak izango ginakela hizkuntza eskubidez baino, hizkuntza aukerez edo hizkuntzen kudeaketaz ariko bagina. Administrazioak dituen arazo berdin asko ditu lan munduak. Ikasketak euskeraz egin arren jatorriz euskalduna ez den langileak erderaz aritzeko joera handiagoa du bai administrazio publikoan eta baita eremu pribatuan ere. Baina arazoak berdinak izan arren, arazo horiei zein irtenbide eman tratamendu edo soluzio diferenteak eskatzen ditu eremu sozioekonomikoak, errealitatea oso konplexua delako eta oso heterogeneoa. Eta gero esan behar da baita ere lan mundua ezin dugula modu isolatuan ikusi. Lan mundua ez da aisialdia edo hedabideen kontsumoa baino asko zerdaldunagoa. Eta hori lan munduko eragile sozioekonomikoek badakite eta ikusi egiten dute. Bezeroak zer eskatzen duen, badaki zerbitzua ematen duen hornitzaile batek, eta gainera eragile lan munduak badu kapazitatea eta gaitasuna bezeroak eskatzen duen hartara azkar egokitzeko. Administrazio publikoak behera duena baino handiago askotan. Eta horregatik importantea da euskerazko eskaera hori aktibatzea, hori aktibatzen dela ikusten baldin badute dendariek, eragile sozioekonomikoek jarriko dira euskerara lehendabizi jarreraz eta gero jokabidez. Lan merkatuko erroldako datuen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleria landunaren artean, euskararen ezagutza euskaldunak 52% eta beste 12% ia euskalduna edo. Erabilera lan munduan, biztanleria landun horren 15% nagusiki euskaraz lan egiten du, eta beste 15% euskara erabiltzen du lanerako gaztelania bezain beste. Badago noski ezagutzatik erabilerara aldea, baina ez aisialdian, hedabideen kontsumoan, etxeko bizimoduan dagoena baino handiagoa. Hirugarren zatira pasako naiz, udalean eta eskolekin aritzetik gizarte talde eta eragile sozioekonomikoekin aritzera. Eremu sozioekonomikoa, gizarte integrazioa eta aniztasunarekin batera, euskara zerbitzuak garai berrietara egokitzea eskatzen duen erronka berri bat.
Udalerri euskaldunetan udaletxeak euskeraz ari dira funtzionatzen, lan hizkuntza euskera da. Eta hain euskaldunak ez diren eremuetan, administrazio euskalduntzeko metodologiak eta prozesuak martxan jarrita daude. Asko dago oraindik egiteko, hori hala da, baina administrazio euskalduntzeko makineria martxan jarrita dago. Hezkuntzan ere badago zer hobetua, baita hizkuntzaren ikuspegitik ere, baina hori jaurlaritzari dagokio. Udaletatik jarri gaitezen beraz eremu sozioekonomiko eragilei begira, era guztietako eragileak, enpresak, zerbitzuak, handiak, txikiak, kooperatibak, ez kooperatibak, euskaldunak direnak, ezain euskaldunak, eta ezagutu ditzagun, gerturatu gaitezen, egon gaitezen zuzenean, jarri gaitezen beraien tokian, eraiki ditzagun empatiazko jarrerak, guzti horrek eskatzen du lan munduko eragileekin beste era batea lan egitea. Gainea, administrazioaren digitalizazioa, administrazioko prozeduren simplifikazioa, politika, itzulpen politiken aldaketa, udaletatik eragile instituzional eta gizarte eragileen artean elkarrekin lanean aritu beharra, esaten erresa, praktikara eramaten zaila. Eta orain lan mundua eta eremu sozioekonomiko euskaldundu beharra. Guztioi mahai gainean jarrita, uste dut euskara zerbitzuek behar duten rekonbertsio hori egiteko momentua iritsi dela. Baina nola egingo dugu enpresak konkistatzeko, eragile sozioekonomikoak konkistatzeko bidea? Nork lagunduko digu, nork zabalduko dizkigu ateak? Horretarako importantea da oso udal bertako eta eskualde mailako teknikari eta eragile sozioekonomikoen haiekin joatea, haiekin elkarlanean aritzea, udaletxe bertako enpleguko teknikariak, tokiko garapenekoak, merkataritzakoak, turismokoak, eskualdeko garapen agentziako teknikari eta langileak, haiek dute enpresetako informazioa, haiek dituzte kontaktuak enpresetan, eta haiek lagunduko digute enpresetako bidean, enpresetako ateak irekitzen. Beraz, konkistatu ditzagun, geureganatu ditzagun, hasteko gure udalean bertan dauzkagun ekonomian adarreko lankideak, baita eskualdekoak, ezagutu dezagun zertan ari diren, zer egiten duten, konpartitu dezagun haiekin zer egin nahi dugun, eta gero elkarrekin zer egingo dugun adostu. Horregatik, bi adarretako ezagutza teknikoa da importantea, euskararen adarrekoena eta ekonomiaren adarrekoena. Zertarako, euskararen zeharlerrotasuna bermatzeko. Euskara adarrekoek eta ekonomiaren adarrekoek elkarrekin garapen linguistikoa, ekonomikoa eta soziala elkar topatzen diren estrategietan kolaboratu ahal izateko. Atera da hemen, euskarari hizkuntza gero eta gehiagoen artean tokia egin beharra. Zerbitzu establezimendu eta lantegi txikiek arazo handiak dituzte langileen hizkuntz trebakuntzarako. Arazoak baliabiderik ez daukatelako eta denborarik ere ez. Baliabidena konpondu daiteke, denborarena zailagoa da. Enpresa ertain eta handietan eta sektore industrialekoetan langileak gaur egun euskara, gaztelania eta ingelesa ere badakizkite, gutxienez 3 hizkuntzekin datoz, eta atzerriko merkatuei begira lanean ari diren enpresa horietan, enpresek lehenago erabakitzen dute langileen trebakuntza atzerriko hizkuntzetan egitea, langileak euskararen inguruan trebatzea baina. Horrek badu bere logika. Edonola ere, atzerriko merkatuei begira lanean ari diren enpresa horien kasuan,
egoera horiek ez dut ustenik direnik mehatxu hain larriak euskararentzat, baldin eta enpresetan lana euskaraz egiteko baldintzak baldin badaude, langileek lana euskaraz egiteko ingurunea baldin badute, euskaraz jakiteaz gain motibatuak baldin badaude, eta euskaraz lan egiten uzten baldin bazaie, eta baldintza egokiak eta klima egokiak sortzen baldin bada. Kezkagarria dago aldiz, euskal enpresak atzerriko kapitalen eskuetan geratzen direnean, kezkagarria bai euskal ekonomiarentzat eta baita euskararentzat ere. Eremu sozioekonomikoa lan mundua euskalduntzeko plan bat diseinatu idatzi. Hortan sartu aurretik lehentasunak, baliabideak eta nola kudeatuko den erabaki. Ez gaitezen hasi plan bat egiten, ez dezagun plan bat enkargatu, plan hori martxan jartzeko gutxieneko bermerik edo ziurtasunik ez baldin badaukagu. Eta azkenik, gizarteak gero eta azkarrago aldatzen da, enpresen ingurunea ere bai, digitalizazioarekin oraindik eta gehiago, eta horrek ekartzen ditu hizkuntza guztientzat eta euskararentzat aukerak alde batetik eta mehatxuak bestetik. Orduan oso adi egon behar da, eta eremu sozioekonomikoko eragileekin ari garenean oraindik eta adiago. Atera da hemen Ticket Buy programa. Galdera nirea, noiz hasiko da instalatu zure Ticket Buy programa euskaraz kanpaina? Iruzur fiskalari aurre egiteko erkidegoko hiru aldundiek eta jaurlaritzak elkarrekin martxan jarri duten programa. Establezimendu eta lantegi enpresa guztiek Ticket Buy programara konektatuak egon behar dute, eta horrek badu egutegi bat gainean daukagu egutegi hori, ez dago denborarik, eta horrek esan nahi du, jarduera ekonomiko bat duen edozein eragilek, ticket bat ateratzen duenean edo faktura bat emititzen duenean, momentuan horren berri aldundietako ogasunek izango dutela. Momentu errealean, eragiketa ekonomiko bakoitzaren berri jakingo dute hiru aldundietako ogasunek. Hortarako, enpresa handiek eta txikiek ere, edozein taberna txikik ere, guztiek behar dituzte lau elementu. Dispositibo bat edo ordenagailu bat, interneteko konexioa, ziurtagiri digital bat edo sinadura digital bat, eta software bat. Software bat Ticket Buy programaan integratua egoteko. Gaur da eguna, ekoizle fabrikante asko ari dira software horiek garatzen, eta gehienak gaztelania hutsean daude. Uste dut euskararen portzentajea 5 batekoa edo. 100 gehiago software diferente daude, 22-23 pisua dute euskaraz garatuta daudenek. Eta gauza bada, software horrek euskaraz instalatzeko aukera ematea, eta beste gauza bada, behin instalatu behar denean, euskaraz instalatzeko autua egitea. Berandu gabiltza, UEMA hor dabil orain bere udalerrietan honen gainean eragin nahian, baina horrela ezin gara ibili. Atzetik eta berandu gabiltza, eta horrelakoak gertatzen diren bitartean, erkidegoko herri erakundetako ekonomia adarreko arloetan ere horrelakoak gertatzen diren bitartean esango dute euskara ez dela zehar lerrokoa. Eta azken atalera pasako naiz, udal mailako plan bat
diseinatzerakoan zer kontuan hartu, zein irizpide jarraitu, proposamen bat egitera, ez? Edonola ere, ze helbururi eman lehentasuna, zer lehenetsi edo eta ze lan hildo lehenetsi, tokian tokiko udal bakoitzak egin behar du analisi hori. Analisi hori egiterakoan zein irizpide jarraitu proposamen bat egiten da hemen. Irizpideak, bi irizpide, ezta? Zer da beharrezkoena eta aldi berean eraginkorrena. Hau esan da, ez dugu ezer berririk deskubritu, efizientzia eta efikazia parametrotaz ari garelako, baina bi irizpide horiek aplikatuz, lehentasun batzuk nola aplikatu, nola markatu, proposamen bat egingo dut jarraian. Hezkuntza sistemak euskaldundutako belaunaldi berri bat daukagu, lehen esan dudan bezala enpresentzat oso importantea den kapitala euskaraz formatutako langileak, gero eta gehiago, euskararekin datozenak, aprobetxa dezagune kapital hori, eta zer da hizkuntz normalizazioaren ikuspegitik euskarak lan munduan behar duena? Lana euskaraz egiteko motivazioa. Eta horretarako sentiberatze kanpainak ondo daude, baina horiekin batera uste dut importantea dela eta bide eraginkorragoa dela eragile sozioekonomikoekin zuzenean egin beharreko lana. Euskararen aldekoak diren tokietan, euskara erabiltzeko baldintzak bermatzen diren tokietan, lantegietan, haiekin zuzenean lan egin, harreman personaletan eta zuzeneko harremanetan zentratutako estrategiak erabiliz. Horrela, beharrezkoena eta aldi berean eraginkorrena zer izan daiteken, irizpide horri jarraituz, 7 normalizazio ekintzen inguruko proposamen bat egiten da, azalpen bat emanez, beharrezkotasuna eta eraginkortasuna nola ulertu behar den esplikatuz, eta normalizazio ekintza horietako bakoitzak non izango luken lehentasuna argibide batzuk ere emanez. Beharrezkoena eta aldi berean eraginkorrena. Zein normalizazio ekintza? Euskara zerbitzatu daitekenean, euskararen ahozko eskaera aktibatu. Bezeroei, herritarrei, kontsumitzaile gisa, euskara erabiltzeko aukera eskaini. Saltokian bertan edo telefono harrenan. Badakit gauza diferentea dela euskara erabiltzeko aukera eskaintzea edo euskara sustatzea, bakoitzak jarraitu behar du bakoitzak erabaki behar du ze komunikazio estrategia jarraitu. Baina horixe, lehendabiziko normalizazio ekintza beharrezkoa eta aldi berean eraginkorra dena. Beharrezkoa zergatik? Hornitzaile eta bezeroen artean euskara sustatzeko beharrezkoa delako, eta eraginkorra baldintzak aldekoak direlako. Bai, establezimenduan betan hornitzailearen aldetik, hizkuntz gaitasunen aldetik badago ezagutza bat, badago gaitasun bat, eta dendariak, hornitzaileak egiten duena da, euskararen aldeko keinu bat egiten du, gonbidapen bat egiten dio bezeroari, herritarrari, nahi baldin baduzu euskaraz egin. Bezeroak euskaraz egiteko autua egiten baldin badu, hornitzaileak ikusten du euskara erabiltzen duela, eta gero eta gehiago erabiltzen baldin bada, hornitzaileak badaki bere establezimenduarentzat eta bere negozioarentzat euskara gero eta importanteago dela. Eraginkortasuna horrela ulertuta. Eta lehentasunak ezaugarri linguistikoekiko ahozko zerbitzua euskara zenbateko prestatuak dauden establezimenduak, eta kokapen aldetik ingurune hartadunetan kokatuak daudenak, hornitzaile eta bezeroen arteko harremanak ez direlako hain personalizatuak, ez direlako ezagutzen askotan, eremu erdaldun horietan bizi delako euskaldun gehien, euskaldunagoak diren inguruko herrietako bezeroak ere badatozelako hirigunetako merkataritzagunetara, eta gero sektorekiko merkataritzakate handiak, tokiko saltoki txikiak, dendak,
tabernak, finantza erakundeak, higiezin agentziak, zerbitzu personalak, zerbitzu profesionalak eta bar. Eta udalerri tamainarekiko lehentasunak, lehen normalizazio ekintza honekiko, 5.000 biztanlekorakoak, handiak eta batez ere hiriguneak udalerri euskaldunetako bezeroak ere jasotzen dituztelako. Bigarren normalizazio ekintza, zerbitzu euskeraz ere ematea garrantzitsua dela ikusi bai, baina horretarako laguntza behar dutenei baliabideak eskaini. Normalean tamaina batetik gorako establezimendu eta lantegiak, horretarako baliabideak antolatu eta kudeatzea eskatzen dulako, eta hauetan beharrezkotasuna enpresa berak ikusten du beharrezko zerbitzu euskaraz emateko zerbait egitea, inbertitzeko prest dago, eta administrazio publikoaren dirulaguntza jasotzen baldin baditu, seguro probetxuzkoak izango direla dirulaguntza horiek. Eta lehentasunak eremu euskaldunetan zein erdaldunetan kokatutako jarduerak izan daitezke, zerbitzuetakoak gehiago, batez ere euskararen eremukoak diren merkatuei begira lanean ari direnak. Hirugarrena, aktibazio soziala, gizarte mailakoa. Hau ere dudarik ez da importantea dela. Saltokian bertan euskaraz aritzeko aukera emateaz gain, gizarte aktibatzea importantea da, eta honek eragile instituzional eta sozial guztien elkarlana eskatzen du, eta beharrezkoa da. Eta honetan, asmatu egin behar da, zaila baita hizkuntza ohiturak aldatzea. Laugarren hizkuntza normalizazioa, langile euskaldunak lana euskaraz egiteko ahaldundu, lana euskaraz egiteko baldintzak sortu. Langile profesionalak, enpresetan, euskaraz lan egiteko trebatuak, euskaraz lan eginda errendimendu hobea ematen dutenak, beraz, sortu ditzagun baldintza egokiak euskaraz lan egin dezaten, euskararen aldeko klima bat sortu, eta lana euskaraz egitea horixe da euskarak behar duena, eta eraginkortasun aldetik langileen trebakuntzan ez dago inbertitu beharrik, eta lehentasuna kasu honetan eremu euskaldunetan kokatutako enpresa handiek izango lukete, naiz eta enpresa industrial horiek atzerriko merkatuetarako lanean aritu. Bosgarrena, paisaia linguistikoa, ingurune digitala eta teknologia berriak. Paisaia linguistikoa importantea da, herrigunetan establezimenduek berebiziko garrantzia dute hizkuntz paisaian, ingurune digitala zer esanik ez, eta teknologia berrietan ere euskarak bere tokia egin behar du, bere posizioa bilatu behar du, euskaraz behar ditugu software eta tresna informatikoak hobeak eta merkeagoak direnak, eta hori da bidea. Eraginkortasunaren aldetik, hobe toki guztietan euskara bigarren hizkuntza izatea baino, gutxiagotan bada ere, dagoen horietan euskara lehen hizkuntza baldin bada. Seigarrena, bezeroekin jendaurrean lan egiten duten langileen hizkuntza trebakuntza, saltoki txiki ez ere ezin dugu ahaztu, eta saltoki txikietako langileei euskara ikastaroen eskaintza egiten jarraitu egin behar da, lan zaila da, ikastaro malguagoak behar ditugu, finantziazio arazoei aurre egin behar zaie, taldeak osatzen lan handia egin behar izaten da udal eta euskara zerbitzuetatik, eta orduan horrek beste antolaketa bat eskatzen du, baina hori egiten jarraitu egin behar da. Eta zazpigarren normalizazio ekintza, arnasgunetan herritarrengan eragin linguistiko handia duten zerbitzuetan euskara erabili ahal izateko irtenbideak aurkitu. Arnasgune diren herriek arnasgune izaten jarraitzeko beste arazo batzuk ere badituzte, baina eremu sozioekonomikoaz ari garela, zerbitzu gutxi dituzten herrietan, zerbitzurik gabe gelditzen ari da herri horiek, eta zerbitzu euskaldunik gabe. Arnasgune izaten jarraitzeko zerbitzu oso importanteak dira, ahalegin berezi bat eskatzen du, baina erronka importantea da, eta soluzioa ematen baldin bazaio, eraginkorra izango da. Eta ja, hizkuntz normalizaziorako ekintzak horiek izan da, azken zatian pasako naiz nondik hasi udal bat
plan bat diseinatzen, izan udalerri mailakoa, izan eskualde mailakoa. Egitekoak, zein izan daitezken. 4 bloke nagusi. Lehendabizikoa, udalerriz gaindiko egitasmoetan parte hartzea, diru laguntza politiken revisio bat egitea jasoa dago hori Jaurlaritzaren planean, beraz, udale parte hartu beharko dute horretan. 2, importantea ikusten dut garrantzitsua eremu sozioekonomikoan aritzeko formakuntza, eremu sozioekonomikoan eragiteko kudeak eta planen gaineko formakuntza alde batetik, edota hizkuntza prozesuetan teknikari izateko eremu pribatuan arlo horretako formakuntza ere, diskursoen lanketa, naizta gogoeta hori udalerri gaindikoa izan, eta gero eragile sozioekonomiko handien jarraipena, Jaurlaritzak egingo du eragile sozioekonomiko handiekin lana, hitzarmenak eta egingo ditu, baina gero tokian tokiko herri erakundetatik ere jarraipen hori egitea importantea da, eta elkarlanean herri erakunde guztiak elkarrekin. 2. blokean, sozioekonomia alorreko eragileekiko elkarlana, eragile sozioekonomikoen mapa osatu, hau da, gure inguruan zer daukagu, zeratako enpresa dauzkagu, zerbitzuak, ze ezaugarri dituzte, zenbat dira, 2, aliantzak lortu elkarlanerako guneak sortu, adar ekonomikokoekin, hasi udal bertatik eta eskualdeko garapen agentzietaraino iritsiz, eta gero eskualde mailako antolaketa bat definitu, eta alba da ez beste lan mai bat. 4. blokea aurre proiektua idatzi, plana idatzi aurretik, plan hori martxan jarriko dela ziurtatu. Eta horretarako aurre proiektu bat idatzi, prospekzio lan bat egin, ze sektoretako eragileekin lan egingo dugu, ze ezaugarri dituzte, noraino iritsi gaitezke, planak dimensio egoki bat behar du, eta gero plan hori nola kudeatuko dan ere, erabakiak hartu, plan zehatza idaztera pasa aurretik. Eta gero ja, behin aurre proiektu hori idatzi ondoren, plana idatzi. Eta horrek esan nahi du, non eragingo dugun, zenbatengana iritsi behar dugun, zertan eragin behar dan, ze eragin eremutan nagusiki, nola eragin behar dan, nola antolatuko garen, eta nola ebaluatu ere. Eta ebaluazio adierazleak definitu eta haien jarraipena egitea ere importantea. Edo nola ere, eta ja bukatzen dut, aurrez egindako diagnostiko batean oinarritu behar du plan batek, eta udal bakoitzak eta tokiko eragile bakoitzak ikusi eta aztertu behar du, zer dan berarentzat beharrezkoena eta eraginkorrena. Hauxe esateko neukena, eskerrik asko. Eskerrik asko, Juanjo, hainbat galdera dazkagu berriro ere hemendikan. Aipatzea berriro ere denboraz justu gabiltzala eta erantzun gabe gelditzen dian galdera horiek hemen zuzenean igual ez ditugu erantzungo, baina komunikazio kanal bat habilitatuko dugu galdera guztiek bere erantzuna izan dezaten. Juanjo, aurreneko galdera. Esaten du, batetik hizkuntza aukera eta kudeak eta aipatu dituzula, eta esaten dute, ea zergatik bitasun baztergarri gisa planteatu. Batzuk hizkuntza eskubidez eta besteak hizkuntza kudeak eta saritzea ez alden eraginkorragoa. Bai, eta ez dute zertan baztertzaileak izan behar. Honekin esan nahi nuena zen eta da administrazio publikoan baliagarriak eta eraginkorrak diren moldeak bere horretan eremu pribaturako ez direla baliagarriak, eta esplikatuko dut. Administrazio publikoak hiritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko legez baditu letura batzuk. Hiritarren hizkuntza eskubideak bermatu daitezen eta urratuak izan ez daitezen, egin behar batzuk baditu, legeak horretara behartzen duelako administrazio publikoa. Eremu pribatuan ordea, gaur gaurkoz, hor dago 2008ko dekretua, kontsumitzaile eta erabiltzaileen hizkuntza eskubideena, baina ikusi dugu horrek ze bide egin duen eta zenbateaino izan den eraginkorra, ezta? Orduan, eremu pribatuan batzuen
eskubideak bermatzeko besteen beharrezkotasuna, hori formulazio hori ez da hiruko erregela bat, ezin du hain zuzena izan. Orduan, eragile sozioekonomikoekin empatiazko jarrera horiek lortzerakoan, herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko hau eta beste egin behar duzu, ez alda hori baino hobea izango, nortzara, zer egiten duzu, ze ezaugarritako bezeroak dituzu, ze lehentasun dituzu, ze hizkuntza nola kokatzen zara, hori izan. Ondo, beste galdera bat. Motivazioa eta gaitasuna uztartuta, ez litzateke honena euskaltegiak testu inguru bakoitzean murgiltzea, bertan bidelagun izatea, eskolak behar izanetara egokitzea, ohituretan eragitea, alegia, plangintzan txertatzea? Baita ere, bai, eta Jaurlaritzaren plan honek eragile asko ikusten ditu beharrezko, eta guztien arteko elkar lana importantea da, eta hezkuntza mundua eta euskaltegiak ere oso kontuan hartu behar dira, ezinbesteko bitartekoak direlako, eta eremu horietarako ere lan mundua euskalduntzeko erronka honek aukera berriak sortzen ditulako, baina beste modu batetara antolatuta eta beste modu batetara kudeatuta. Hasteko, udaletatik ere beste kudeaketa bat eginda. Orduan, bai. Ondo, azkena, labur-labur. Aktibaziorako komunikazio kanpainekin batera, aktibazio sozialereko herri dinamikak beharrezkoak dira, eta horretan jardungo duten euskara elkarte osasuntsuak behar ditugu. Udalen eta elkarteen arteko lankidetza ezinbestekoa da, eta euskara elkarteon jarduera jarraiak babesteko udal politikak bultzatzea. Ze iritzi ezu, honen inguruan? Bai, ados nago guztiz, eta hori da, badaude esperientziak, eta beharrezkoa da, baina esaten errezagoa da gero benetan praktika lortzen baino. Eta aurrera egin behar da horretan, erronka importantea da, eta horrek eskatzen du besteak beste udaletatik ere beste kudeaketa batzuk egin beharra eta errebisio bat egin beharra udalen lan egiteko modu eta kudeaketa moduetan.